Egunon, guzioi, ongi etorri badabil bideo podcastaren azken atal honetara. Eskerrik asko etorri zareten guzioi, baita gaurko hiru gonbidatu ere. Badabil bideo podcasta Durangoko Azokaren bueltako podcasta da, hau esan bezala azkeneko atala da, zuzenean eginen dugun bakarra, baina aurretik beste 5 atal ere grabatu ditugu eta nahi duenaren dako guau plataforman daukazue dena ikusgai. Enez eskoluzatuko sarrera hontan, baina gaurko gaia nostalgia izanen da. Hontaz hitz egiteko 3 orezko gonbidatu ditugu eta luxuzko publikoa ere bai, azken orduan sartu diren hauek denak barne. Gehiago luzatu gabe sartuko naiz 3 gonbidatuen aurkezpenetan, hola labur-laburrean. Josu Simun Bilabeitia hemen nire ondoan, Mungiatik dator, Belako eta Lukiek taldetako musikaria da, Paristik datorren artista bat. Hala esan da berak, arte derra ikasi zenituen eta musika ikasten hasi zinen herrian Mungian bertan pianoarekin. Gerora hasi zinen pixka bat punka, postpunka entzuten eta pixka hortik edan dute gero zure proiektu musikalak izan diren. Hauek, estenatokik gutxi geratuko dire Euskal Herrian, oraindik zapaldu gabe dituzuenak. Matxin Zeberio hemen parean, Tolosatik dator, naizta, Madril eta Tolosa artean dabilen momentu hontan, bertan ikasi zuen, eta orain lanean ari da. Han ere Mirua taldeko kidetako bat da, etxetik dakar pixkat musikarekiko grin hori, eta, produkzioan ere aritzen zara holtzan egoteaz gain, holtzaren atzeko parte hortan, edo hainbeste ikusten ez den lan hortan ere aritzen da Matxin, eta gozarik importantena da, aurra zenean Miluze irabazi zuela. Alaxe, bai. Eta ui bat. Eta ui bat, aipatu dugu hori ere, importante. Merezite. Total. Azkeniko gonbidatua, Amets Aznarez, izenaz aparte jaioterriare konpartitzen dugu, Iruñetik dator, musikaren eskulangiletzat dauka bere buruan, jazz ikasketak egin zituen Bartzelonan, tromboia jotzen du, eta Iruñeko geltoki kultur espazioko programatzailea ere bada, baina musika talde batzutan ere aritzen da, besteak beste Broken Brothers Brass Banden, eta Tapia Tareturiarekin. Txikitatik hasi zen txarangen munduan jotzen ere, baina dola gutxitik pixkat abandonatua dauka mundu hori. Hori, 3 mega ohorezko gonbidatu hauekin, hitz egin dugu gaur nostalgiaz, atzera begiratzeaz, arrastaka gauzak eramateaz, itzuleraz eta hortaz uziaz. Eta Matxinekin hasiko naiz, aurten kaleratu dutelako Miruarekin Miruenea izeneko diskoa, eta uste dut, diskoaren aurkezpen hontan zehar, nostalgiaren gaia atera den gaia izan dela. Ekarri dut ola aipu batzuk, beste elkarrizketa batzuetan irakurrita entzun dizkizuedanak, eta baten bat botako dut. Zuk esaten zenuen, Matxin. Nostalgia kolore bat da, eta agerikoa da kolore hori erabili dugula diskoan. Aurkakoa esango bagenu, gezurra litzateke. Baina, ezberdina da kolore bat erabiltzea, edo zure proposamenaren bizkarrezurra apelazio nostalgiko bat izatea. Niretzat nostalgia zerbait ederra da. Bizi izandakoaren oroitzapen polit bat. Eta oroitzapen horiek gogoratzeak den horiek hartzen dizkigu sekulako emozio ederrak. Beste ipu batzuk ere badaude, gure herrian entzun ditugun soinuen bilduma bat da, baina baita iraganean sentitutako emozioen bilduma bat ere. Errepresentazio nostalgiko batetik ies egiten saiatu gara. Pixkat badago nostalgiarekin harreman hori ez, atzera begira baina kontuz, folklore berrasmatua terminoare irakurri dut nonbaiten, eta disko kantutako batean, Muga ez gaindi kantuan, kantatzen duzue, ez da erresa nostalgiari gabe oroitzea. Eta hemendik tiraka, galdetu nahi zuena da, batetik ea nostalgia, Miruari galdetzen diot, baina igual zuk erabaki zure ahotik hitz egin duzun, edo taldearen izenean, nostalgiari gabe oroitzeko ariketa bat izan ote den Miruenea, eta sentitzen duzun lortu duzuela. hori egitea. Eta gero, nahi bauzu sartu ere
ea, ze puntaraino esaten duzuen autojustifikazio behar bat, edo pixkat eskudo batekin ateratzeko behar hori. Bai, esango nuke, hau, etzan hasi ariketa, olako ariketa bezala, zetuela 6-7 urte edo izan zen lehenengo aldizola pixkat ideia hori trazatu nuna guatzena izatea zen ingurun Rodrigoko gazen diska Manual de Cortejo, para un Cortejo, eta izugarri pila gustatu zen, eta horren ariera ezin itzan buelta asko ematen, eta guatzen ez, imaginatu duela, urtek idatzen ditun apunte pila bat, en plan, gustatuko litzaeke zaugarri hauetako diska bat egitea. Eta miruai proposatu nien, duela 3 urte edo aizuez zeiru itzen, eta ez dakigun osondo zein urrengo pausoan, ona jute bagea. Eta 3urek, hau batez erabaki genuen, baietz, gustatzen zegula idea. Baina, egin nahala konturatu gehiago, ze trampa topatu genitzaken hor, eta ze muga ere, zegia de bai, igual, Rodrigo batek bere dizkan, edo incluso Rosalia batek el Malkerer baten, zala pixkat Espainian boom hau ekarri zuen dizka, esan ezakegu, bueno, eitizitun gauza batzuk, eta gu igual ez gea registro konkretu batzuk eiteko gai, eta behatu berri izan genuen, zer tortze zegoen ondo eta zer ez. Eta bide hortan topatu genuen ere, pixkanaka, 3 urte horietan mundua ere aldatzen aizela, eta bai iritsia dela guain nostalgiazko olatu bat, eta bihurtu zuk esan dezu bezala pixkat ariketa bat, horri aurre egiteko, eta hasieran diskak izan bertzuna, ondoren beste gauzat bilakatu zen pixkanaka. Eta adibidez, guk daukagun 7 bat kantua bera, hori da adibidez tapeteleturian doinu batetik hartuta, baina guk ere esan genuen eske guk ez genuen nahi erabili melodia, baina ez zitzaigun bat hobea okurri zen. Eta esan genuen, venga, izangoa diskako bakarra, dana beste zerbaiti omenaldia, ze nahi genuen dena originala izatea. Eta behintzat instrumentalak, idatzen ditu nik, instrumental guztiak kantuko, dia eskuzidatzianik, eta gero jozituzten eman musikarik. Eta bai ikusiet, ontan, gehien batzuk aipatu ezuna, ea justifikatu behar izan dugun, eta bar, egia da ez dala egon olako sekulako erantzun negatibo bat, desde luego, inondik ez, baina onda bai kritika nahiko gogorren bat, konkretuki bat daukat gogoan, kritika baino sermoi modun kategorizatuko nuena, ez zala oso konstruktiboa izan, elkarrizketa hori, eta harek esatezian, gure diska zala produkto nostalgiko huts bat, eta berakala ikustezula, eta bueno, hortxe ustezun. Eta nik horren arira egiasan asko geratu zitzaen elkarrizketa hori, eta buelta asko eman nizkion, eta iruditzen zait, ez dala hainbeste gubentzat esfortzu hori egiten saiatu geha undia, ez gehatzeko hortan bakarrik, eta ikuste detela badiala zeinbait gizarteako elementu onera ekarri gaituena publiko bezala. Eta nik justo duela gutxi ikusten nun Brad Trommel izena un tipoa dela idazlea, eta arte galeria bat duna, Nueva Yorken eta bar. Eta oso gauza interesgarria kontatzen ditu, eta itezun olako analizio bat, ez nola iritsigan ona. Eta bek ez dezun, hau azte azkenen, pixkat, postmodernismoaren iritsieratik, pixkat metanarratiben amaiera, pixkat ez movida Fukuyaman, movida hoi, ja bukatu dia historia guztiak, eta hoen kapitalismo liberalean gaude. Horrek emate gaitu, zirp politiketara eta bar, non, ja, sare sozialak gaur egungo forma hartze duten, eta hortikan gatoz gaur egungo egoerara, non dauzkagun 3 frente, esango nuke, gehien badukagu, eslop edukia dela mierda pura Instagramen hola iten ateratze dana, horren kontra doanean dia prestigiozko edukiak, dela esan dezakegu prestigio edo kakotxen arten prestigio, Rosalia bat adibidez da prestigiozko eduki bat ez, eduki nazional bat, kanpora dara mandeitekena, eta gero 3. fase bat dela, nola, oso zaila den prestigiozko edukiak eitea, hor ateratzea frankiziak, eta ateratzea rebaibalak, ateratzea nostalgia, eta orduan, oain etorkizuna imaginatu ezin den momentu honetan, oso zaila egiten ari den bezala ez, artearen historia bai badirudi bukatu dala, Oteizak esan zuen bere garaian beak eskultura konkluituzula adibidez. Zentzu baten arrazoia zeukan, baina. Eta nik ustet publikoak ere hori naiz eta igual modu ontan ez verbalizatu somatze dula. Badola arte azkenen, ja dau puntu batean nun, zarata puroa ere kategorizatu dezakegu arte bezala, Merzbow bezalako artista bat jarri zakezu.
Eta nik ikustet horren isla puro bezala. Eta nik ere esate, zentzu baten zaila ingo dilitzaeke konbentzitzea tipo hau, ez tala, zebeak ala sentitze du, eta ez dut kulpatzen. Baina, bueno, saiak erabiltzat egin dugu. Erekituzu ate pila bat, gerorago igual joko ditudanak. Amets, egia da, agian ez dela momentu ontako afera bat, eta betidanik egon izan dela, baina badago beti atzera begirako joera bat, ez duenan zertan txarra izan, Matxinek aipatu du, Tapia eta Leturiaren melodia batean oinarritu zirela kantu bat egiteko, aipatu duzu gainera, ez zitzaizuela beste oberiko gurritzen, eta hor dago beste gai bat, eta da kopiatzearena, segundaraino tematzen garen gauza berriak egitean, gauzatzuk ongi daudenan eginak, eta berez, argenitzakenean, hori beste egun baterako. Baina hori bezala gaude beste adibide batzuk, Olaia Intziartek, Nacho de Feliperi deitzen dio bere diskoan kolaboratu dezan, edo Chill Mafiak Gontzal Mendibilen kantu bat hartzen du eta bertsonatzen du. Ez dugu aipatu aurkezpenean, baina zu ibilizara pixkat itzulera haundi hauetan, edo itzuli den musikari haundi hauekin holtza gainean, bai izan ertzainaken itzulera hontan, edo iaz izan zen hau, iazkoa. Edo Muguruzarekin eraritu zara jotzen. Claro, igo zara holtza batera, jotzera gauza batzuk, berez sortu ziren sasoian edo zuetzinela existitzen. Orduan, ez dakiz puntoraino izan daitekin hori nostalgiariketa bat, baina galdetu nahi dizut nola bizi izan duzun prozesu hori, Fermin Muguruza batekin edo ertzaina batekin, olako talde mitiko batzuekin holtzara igotze hori, zure 23-4 urteekin. Eta bestetik nostalgia hitzak horrekin lotuta pixka bat zuretzatzeko notazio positibo eta ze negatibo izan dezaken. Ados, gauza asko. Eskerrik asko guztioi gerturatzearren. Nondik hasi. Egia esan, nostalgiaren gaia plazaratu zenigunean guri WhatsApp talde horretan. Pentsatu nuen lehenengo gauza izan zen, Espainiako kazetari bat deitzen dena Konstrina, da divulgatzaile historialari bat, eta, gondatzen zuet pila bat, oso interesgarria da nola egiten duen begirada atzera, eta ze analizi historiko egiten dituen, baina hortaz aparte ere oso nada titulak jartzen gauzei. Eta bere podcast bat deitzen da, atuko lizentzia gaztelaz esateko, ze bestela ez du besteko graziarik, baina bere podcast bat deitzen da cualquier tiempo pasado fue anterior. Eta egiten dit Kriston Grazia, Kriston Grazia eta iruditzen zait oso hori baliatu duela, normalean esaten den esan molde bat, normalean bukatzen dena mejor, izanarekin, eta berak esaten du anterior, eta iruditzen zait oso interesgarria begirada hortatik begiratzea aurrekoari, Eta uste dut ere mejor horrek daukala bigarren abizen bezala nostalgia hitza bera, Ja hartzea premisa hori non jartzen garen begira atzera pentsatzen gaur egungoa dela lehengoa baino asko zokerragoa, iruditzen zait bastante trampa, eta iruditzen zait nostalgia irudikatzen dudanean, ere irudikatzen dut lainoa izango balitz bezala, Haude gauza batzuk ikusten direla, batzutan erresaltatzen da gauza bat, beste batzutan ez dugu ikusten beste bat, eta uste dut ezakit koherente edo zilegi edo ezakit oso ongi ze hitzerabili, baina niri interesatzen zaidan atzeraka begirada hori dator hortik, Konstrinaren begirada ontatik, non aurreko denbora da aurrekoa. Pixkat hortatik nahiko nioke heldu gaurkoari eta iporrekin hasi nahi nuen, eta egia da, bi talde hauekin jo izan dudala, eta lainoa den moduan, eta nostalgia dituen ezaguarri hauekin, gauza guztiak bezala, ditu bere alde onak eta bere alde txarrak, eta oso konsiente naiz, zuk esan duzu, garai horietan zuetzen den, 24 urte ditut, edo oso txikia nintzen, kontzeptu batzuetan, eta konsiente naiz, garai horietan izango banintz musikaria, ez nintzakela holtza horretan egongo, evidentemente ez, musikari disidente edo, jarri nahi duzuna bizena nahi zenean, konstiente naiz, talde horiekin seguramente ez nukela joko, eta hor dago ezagorretako bat, eta aldi berean,
bueno, baita ere iruditzen zait oso interesgarria, lehen galetzen zenidan ez, orain ez diazu egin, baina lehen galetzen diazu. Egia da, lehen galetu izut. Lehen esan diot. Eta zergatik hautatu zintuzten zu? Osea, zergatik ertzainak batek edo muguruza batek itzulera hontan, nahi du kontatu Iruñeko neska gazte trombonista batekin, ez? Iruditzen zait hori, alde batetik ez nintzela egongo garai horretan, eta beste alde batetik iruditzen zait, justo bi proiektu hauek lideratze dituzten bi pertsonak, imagina dela Zabala, Josu Zabala eta Fermin Muguruza, direla bi pertsona asko interesatzen zaiena zer gertatzen ari den gaur egun. Ezakit, ze interes ditugun gazteok, non gauden, zer den slop matxinek mentzionatu duena. Osa, ez, horla, nahi dutela jakin, ez bakarrik, musikaren munduan baita ere, baina baita ere zein den begirada eta uste dut galera hori erantzungo niokela horrela, ez? Esan ez, bi proiektu horiek batzen dituen zerbait nostalgia da baita ere ez, baina nostalgia horren beste alde bat uste dut oso konstiente direla eta nahi dutela zaindu, ezakit, belaunaldi berriak deitu edo iturri berri batzuk ere asko interesandia dutela, ez? Eta ez duela zertan izan behar hain dikotomikoa eta orduan batak estaltzen du bestea, ez? Izan daitezke ere bateragarri eta uste dut hor benetan dagoela mamia topatzen diren bi hitz edo bi korronte horietan. Bale, Josu, zure kasuan, egia da agian zure musika bilbidea, ez dela hain ertxiki lotua egon euskal musika tradizionalari edo, bai beste tradizio batzuetatik edan duzuela, irakurtzen izun elkarrizketaren batean, belako sortu zenean adibidez, 80ko hamarkadako postpunkari begira edo zeundetela, gerora igual referentzia hori pixkalere lausotu zela, ikusten duzu zure musika jardunak baduela beste zerbaitekiko olako lotura nostalgikorik, edo iruditzen zaizu nostalgia, ez dakit, ze harreman duzu pizkatzuk hitzorrekin edo? Ez lau, salatea kanpon, nostalgie nik uste etorri jatela denporeagaz, alik eta denpora hau pasa, orduen eta nostalgia hau sentidu, edo nik lotzen dut haurtzarogaz nostalgia. Vale. Eta bizi izen espadobuz be 80. hamarkada eta holauak bai lotzen dut nik haurtzaroan nire gurasoek etxean musika 80. hamarkadako musika ini, amak ertzainaken lehenengo kasetea euki eban Wallman baten, eta nik entzuten neuen, Smithen disko piloa imintzen zituzen aitzek, eta kauen horrek dire nostalgia droga antzeko bat da, musika dan moduen, eta memoria horra eroten zaitxu, ez? Usainmenak hori lortzen dugu askotan, eron itzen zaitxu denporan, eta bai, musikak ez be hori pastan da. Azikera baten, ez dinosun moduen asko malgotu dugu gure estiloa, eta azikera baten, 80. hamarkadako postpunka itxen gendula zeten gendun, bai akasetariek esaten zeurilako, bai, Guk bide askorik ez gendun, ez teko ondino ide askorik ezetaz, eta gu batu ginen Artederretako fakultadean, eta musika itxen gendun, eta lehenengo sinte bat itxioskuen, eta jarri gendun arpegiadore bat, hor tikit, eta pentsetan gendun mundue kanbietan dela, eta zeu zer super barri eta nobedoz itxen, eta txorrada bazan, ganera desastre bazan, ez da klaketa, eta hostia, venga, bateriak jarraitu behar zegoen, alzeuen moduen, ez dut ikusi gure orduko historierik, baina momentuen pentsetan gendun, hori izala inbar genduna, eta hori izala bidea, eta beti joan da aldatzen, eta nik uste hori neko positiboa dela artean munduen eta esparru honetan. Eta bai ez dut ikusten nostalgia antagonista moduen berez. Osea, eurrera itxea eta beste geuse batzuk ikustea guai, baina nostalgia be ez da utxarto, ez da aparta behar, melankolia eta hori, kolore batzuk dire eta aplikatu aldire, paletan erabili daikez, eta bai, ez dakit noan honegaz, baina nostalgia ok. Denendako galderekin hasiko naiz, badagozat esaten dena ez genuke sekula itzuli beharkoz noizbait zoriontsu izan ginen lekura. Itzuleraz eta ari garenean, badaude eta lehen kafea tartu dugu eta pixkat gauzatzuk aurreratzen hasi gara eta esan dizuet,
ez, gorderena gerorako, orain da momentua. Zergatik daude itzulera batzuk, justifikatuagoak, zergatik dira zilegiago itzulera batzuk, kritikatzen dira askotan, baina gero denon gaude hor, ez? Zergatik batzuk, bai, badute eskubidea edo guztien zaie espazio hori berrokupatzen, beste batzuei ez? Nire beida izatea, así que... Bueno, nahi duzuena. Nire iruditzen zait, jarraitzen pixkaleno kontatzen una, nire iruditzen zait, itzulerak beti ondiala historia, beti jendea sartu eta atera inda musikatik, eta batzutan utzi, bestetan bueltatu, kontzertu eman 8 urtetan, eta berriz ere holtzara, ez da gauza berri bat. Netzako berria dena kontestu politiko eta sozial hau. Nik uste haintxe bertan, zandakoa, jendeak ez dauka atentzio handia, sare sozialek eta eslop kulturak eta barren mandigun nola droga dopaminiko horren arira, ez dauka atentzio handia prestigiozko produktu kultural berrik sustatzeko. Jendean ez da hortarako preste, gutxi daude, atera daiteke Rosalia bat, baina Rosalia respetatzetazko, baina gero zaila da, hortik bera ere zenbat eskailera dauden talde xeetaraino. Eta nik ikustetu hain balimado fenomeno hau derrepente itzuli dira eta batzuk igual zilegiago bestek igual aprobetxatze dira nostalgia hortaz gehiago da gure gizartea dalako puntu hortan mundu osoa ez musikaria bakarrik. Hemen batzuk uste dute musikari batek erabakitze badu marketing on batitea edozein lekura eraman dezakela bere proiektua. Hoi proiektu bat duen edo nork badaki ez dala hola, batzutan kriston dirua sartu da proiektu batzuetan eta ez dira inora jun. Gertatzen oain, gizartea dola momentu baten, nun prestigiozko ezer berriren aurrean, nostalgiara goaz rebaibaletara, frankiziatara, Disney da berreungarren aldiz Blancanieves peli bat ateratzen, izango bainake oso inusentek pentsatuko bagen Euskal Herriko fenomeno bat dela. Nik ere bat egiten dut horrekin, uste dela mugimendu bat hori globala edo gutxienez txuria dena revival eta remix eta buelta guztionen erantzule dela gizartea eta momentu sozio-politiko eta ekonomikoa, baina baita ere uste dut kultur edo arte edo sorkuntza guzti horren atzean dagoen industria hori ere pila bat ari dela uspotzen. Osa, nahi dut, hitz egin dugu publikoaz, eta hitz egin dezakegu gaur egun bizi dugun ziurgabetasunaz, eta egiten zaigula asko zerrazago bueltatzea atzera edo pentsatzea gure haurtzaroan zer egiten genuen edo gure amak zer entzuten zuen, eta ez zain beste bizango naiz ama, edo nola nork zainduko du nire ama alaba bakarra baldima naiz, ez? Horretan pentsatzea kostatzen zaigu askoz gehiago eta gogorragoa da, gaztea gutxienez uste dut pixkat horrekin asko konektatzen dugula, ez? Ematen dugula beldurra, dago kriston ziurgabetasuna, nahiago dugu ez pentsatzea gehiegi eta ezakit bizirautea aldugun moduan, ez? Eta hori egia da, uste dut, horrekin ados nago, baina uste dut ere emozioekin eta zuk esan duzun guztiarekin, ez? Existitzen dela sobreprodukzio bat, kulturan ere bai, guztia gara gaur egun artistak edo guztia gara, ezakit deitzen zaio, kreador de contenido, ez? Eta orduan edo nork egin dezake zerbait, baina zuk esan bezala prestigioa lortzea da oso zaila. Orduan, horri aurre egiteko egiten dena da, ez sortu ezer berria, baizik eta garatu, jadanik nire gurasoak ulertuko duten zerbait, ze gainera baita ere ulertuko du nire lengusin txikiak, eta guzti hori denbora esan birproduzitu eta egin formula berdinarekin zelortzen du emozio, belaunaldi ezberdineko jende askoren emozioi ukitzea, ez? Eta orduan, klaro, hor dago kriston marketinga. Lortzen bali maduzu, bai 18 urteko, bai 30 urteko, gehi bai 60 urteko norbaitei eragiten zerbait kulturarekin zer ikusi da duena, zuk diozuna edo, zara ultra mainstream eta zara Rosalia eta mundu guztiak jakin bardo gutxi gora beratze aritzen egiten, edo ia ezinezkoa da gaur egun. Eta orduan, sobreprodukzio eta industriaren metaketa honetan eta topatu dutenez formula, uste dut Euskal Herria ere, zuk esan bezala baita ere, ez dela horren adibide bakarra, baina baita ere bagara adibide ez. Eta uste dut krisirik handiena gaur egun kulturarloan da kontekstu falta. Berdin, eta honekin zer esan nahi dut,
kontekstu falta da, hainbeste gauza denez eta ez dugunez ulertzen ia ezer, kostatzen zaigu guri ulertzea zeari den egiten, nola lotu daiteken, jongo naiz pixkatatzera, uste dut, 2000 hamarkadetan, kultura dibidez, zatitzen zen subkulturetan, ez? Zu izan altzinen hippie, ni punk, eta zu gustoko zenuen Madonna, eta bakoitza genukan oso estetika konkretu bat, nahi genuen besteetaz existitzea como banakera visual bat, eta incluso como zakit, nola ditu. Nik igual neukan argiago punka izan da ez nuela hitz egin nahi mainstreamaz, eta zuk nahi zenuen bakarrik hitz egin, LGTBIQ+ komunitateaz, eta holakoak ez, bakoitzak zeukan oso argi non kokatzen zen, nola nahi zuen besteaz diferentziatu, eta zertan arginen, eta zein zen gure taberna bakoitza ez. Eta gaur egun hippia dena eramaten du, antifa den polo bat, ez zitu eramaten sambak, sambak gaur egun ja da, modernoen movida bat, eta ja ez da jurroa imagina, eta, gaur egun ja ez, uste dut subkultura horiek desegin direla, eta guztia dela como un embudo edo pasapure bat, non guztiak funtziona dezaken, eta guztiak bereganatzen du produktu kultural batek, ez? Eta horrek zer eragiten du, izatea ikusgarria eta inork ez ulertzea, eta orduan igual geratu altzara gehiago algoritmoaren diktadura horretan, eta ez duzuen ez ulertzen nola BB-Trix egiten dituen memeak, geratzen zara hor, eta azkenekoa izan daiteke bere musika, baina lortu du zure atentzioa bere ganatzea, ez? Eta bueno, uste dut horretan gaudela, krisia dela ez dugula ulertzen ia ezer, eta ez ulertzea guzti horren erantzuna da, dagoela sobre kontekstu bat, mundu guztia saiatzen da azaltzen bera monari zergatik Rosalia ari den hain potente izaten, baina aldi beran, berak ere ez dago ulertzen ari. Ze da, entzun duen 5. bideoa esanez jarri duela pantalla hau, ze ikusi zuen Grezian egiten zuten movida bat, eta izan daiteke egia edo gezurra, baina dena balio zaigu, ez? Eta uste dut, horren oso erantzule gaudela gaur egun, erantzun zuzena garela. Esan ditut gauza asko ezakit ulertu, bai. Barkatu. Lasai. Ez nahi zugehitu zerbait hori guziari? Ez da, gia gehituku. Ez dakitz. A ber, nik ustot, gauz asko komentadire, baina badau reprodukzioan eta Blankanievesen 11. pelikula itxeko historionetan zeuzer oso platonikoa eta Platonen ideala zeuzer dauela, sagar perfecto bat, eta gero horren atzatik doaz beste batzuk, eta artean, eta musikan, eta hori asko ikusten da, zelan, niri asko kostaiatzen ez nazi zen inoz musikari oso trebea, eta baina lortu gurea aceptazio hori beti era bat dauelako ondoioteko eta bat txartoioteko, ez? Eta ni horren oso kontra nau, hori da beti eurretik norbait egondalako eta esan dauelako hau Holanda eta jarraitu indogu danok hori izan dalako ideala. Eta nik usteot era Delezek eta Gutarik eukie biren horre filosofo batzuk movida bat era rizomari buruz itzen zeurien berba, eta rizoma zan landarak zelan arbola bat izango zan jerarkikoa eta sustraietatik eta ramak eta danat alde batetik eta rizomak dire edozein lekutatik urten leike beste bulbo batek edo beste histori batek. Eta ez dakize hosti nauen esaten honegaz, baina nik uste modak eta bueltak eta beti datozela pentsamendu ideal platoniko batetik, eta nik uste dut hor dauela arazoa eta hori apurtu behar dela, eta leku guztietatik atara zeuzer barrie, ez dakitxe... Nik ongi ulertu baldin badut, eta lotura dauka, Bai, zeuzer bai, ez da? Ongi ulertu baldin badut,
adibidez, ez dakit, igual evidentena delako, baina Fermin Muguruza baten itzulera izan daiteke ez dakit, mundu guziak ikus nahi duen zerbait, entzun nahi duen zerbait, egon nahi duen zerbait, partekatu nahi duena, sortua izan zelako, gaur egun kontestu nahasgarri ontatik kanpo eta beraz ja badakarrelako prestigio bat bere garai hortatik eta gainera ekartzituelako erraztasun batzuk ametxek aipatu den bezala, edozein adinetako jendeak ulertzeko zer den, ulertzeko nola egon behar duen hor, jakiteko egon daitekela, ez dakit, posible da olako zerbait izatea? Hau da, prestigio hori ja bere garaitik dakarrela eta nola kontestuuntan ez den sortu eta ja badaukan bere kontestua badu zentzu bat edo komatxo artean funtzionatzen du. Bueno, ez dugu eki behar zentzurik eta ez dugu funtzionatu behar, ez da, nik ustot... Baina diot, funtzionatu diot, esan nahi dut, Muguruzak egin duen kontzertu guzietan, egon dira milaka persona, funtzionatu zentzu hortan esan nahi dute, oza, jendeak nahi du hori entzun, horregatik diot komatxoekin. Bai, oza, bueno, itzulera bat, olako talde baten itzulera bat, bi aukera da, dirue behar dela, eta betein behar dela, badakizulako, beteingo duzulako makrofestival bat, edo gogoa dekozulako, ez da bere batzeko zure kideakaz, eta joteko, eta ez dakitz, hornik ez dut ikusten ez negatiboa berez, ez? Olako itzulera baten. Bai, ez dukatu? Bai, ez dakitz, bueno, esan. Bai. Ez que igual ingo zuberbak ero, ze espazioak eta... Bai, baina ateratzen aldugu jane bauzu gai hori. Bai. Hori da, itzulerak egite dituzten taldeek, edo inkluso ez bakarrik itzulerak, baizik eta ez daki zenbat hamarkadan jarraian espazio batzuk okupatu dituzten talde hoiek badute ein batean zuen ustez ardura bat behintzat kontziente izatekoa haiek okupatzen ari diren espazio hori dela datorren jende berriak okupatu ezin duen beste espazio bat, osea, ze modutan eragiten dio olako itzulera handi batek, ezain beste jende atzetik izanen duen itzulera batek, edo jarraipen infinito batek, ze eragiten dio, ze motatako eragina du, hasi berria den proiektu... Ez dakit zenik espazioak ez dekot oso argi, makrofestival bat gure dogun, etorkizunerako gure dogun espazio bat da. Makrofestival bat, edo musika estantzun behar espazio txiki guatan. Ez dakitxe. Bai, igual nintzen egin beste espazio fisiko eta ez baizik eta kontzertu bat ematen baldin badu Fermin Muguruzak Nafarroa arenan eta betetzen baldin baitu, ez dakizema persona, 15.000 persona, 15.000 persona hoiek, ja, okupatuta daude kontzertuetan eta ez dira beste gauza batzuei kasu egiten ari. Gehiago diot, espazio simboliko bat edo ez da hainbeste espazio fisikoa. Ez, zure galerari entzunan nire partetik da, ez dugu makrofestivalik nahi etorkizun batean. Baina, jende hau okupatzen, igual ez da espazio, igual da denbora bat eta momentu bat. Denbora eta momentu hortan, bere ganatzen duen atentzio hori guzia, da atentzio bat beste jende baten gana ez doana, eta zailtzen diena, oiei guziei, baien lekutxo hori topatzen. Zakit hor norena den ardura, edo ardurarik ere baden norbaiten eskutan. Nik adibidez, galdera horrekin ardura bat ikuste dut oso argia, ez hainbeste taldeengan eta ez hainbeste publikoarengan, baina bai ikusten dudala oso argi adibidez, uste dut guztiak jo duela ez dakit, herri mugimendu deitu edo mugimendu politiko ezberdinen oholtzetan, eta bai ikusten dudala horretan, edo gustatuko litzateke hemen ustea mai gainean, mugimendu horiek antolatzen dituzten gauzetan, en general, osea, kontzertuetan, edo ekitaldietan edo bai gustatuko litzatekela hori nabarmentzea, edo zuk egiten ari zen hori bertan, jartzea berdez, hola fosforitos, garrantzitsua dela zure filosofia baldin badago, edo zure filosofiaren parte baldin bada betiko talde hauei itzulerak sustatzea,
uste dut bai hor dagoela ardura bat non erantzuten duen modu oso ezakit injustoan edo ez nago oso ados horrekin eta ez dut estrategia hori asko ulertzen. Iruditzen zait izan alzela gure estena hilda egongo balitz euskara auspotzeko edo Euskal Herriko musika estena auspotzeko baliabide bat, baina kontuan hartuta eta uste dut honetan 3 edo 4 ados egongo garela gure Euskal Herriko musika estena ez dagoela bat ere hilda eta oraintxe bertan gauza bastante desente interesgarriak dira eta egin dugu hainbeste lan eszenatokiak gizon zisetero ez mixtoak izan izan ez izateko. Egin dugu hainbeste lan ez igotzeko berriz ere punk oi talde bat gure herriko auzoetako eszenatokietara egin dugu hainbeste lan ezakit horren bueltan eta musika igual hainbesteko ezakit nola ditu aukerak ez dituen taldeak igo daitezen egin da uste dut hainbeste indar eta hainbeste esfortzu horrekin batzuk erabakitzea hori edo egotea festival bat zuzena esan dut egotea festival bat hori incentibatzen zuena ez zaite iruditzen bate estrategikoa gaur egungo Euskal Herriko musika estenarako eta iruditzen zait espazio horrek dakarren guzti hori dela nostalgetik eginda, nostalgia txarretik nire ustez momentu honetan, eta espazio hori utzi beharko litzatekeela, aukera hori eman beharko litzatekeela beste talde batzuei, ez? Hori, ez zait iruditzen batere estrategikoa, eta uste dut nostalgia kutxutxar batetik egiten dela. Etzeko Magin, besteranik badut beste galdera bat, ez dago nagidoian, baina utziko bidea zuena. Aipatut bizkat ze ardura dagoen, eta aipatut ditut igual olotzari gotzen diren taldeak eta gerora sartuko gara igual gehiago ere publikoan, baina ze ardura dute hemen, edo ze paper jokatu barko lukete hemen edabidek edo komunikabidek? Galdera zaila. Sare sozialak ere sar daitezke barne bat demozu, Ja, eske gauza hauen ingurun nik alko nuke esan zer ikusi nahiko nukeen edabidetan, baina beti da olako gai irristatzeko oso errezaren gai bat, oantxe zu komentatzen zenun ere kontzertu mota buena, eta nire baitan pentsatzen nun, eta edabide ningurun ere antzeko zerbait etrotzen zait. Karo, igual are pesimistago izan da pentsatzen, ostra, eta imaginatu estrategia hau ingo bageno, eski igual jendeak daukan behar hau makro esperientzia hauetarako, igual jongozian ikustea Disney patinajen hielo. Osa, ikusi ordez Euskal kontzertua, eta esaten, eski igual alternatiba irreala da, hoi pasako litzakela, eta beldur hori ere badago, ez? Eta igual edabidek ere ekiz gauza ingo balute ere, jendeak ze bukatuko erosten, eski askotan horrentzaia kontrolatzea, ni garbi daukaz zean nahiko nuken, eta hemengo denok dakigu ze zailtasune hon daitezken ekizareto betetzeko talde mota batzeanen eta bendikan etzeanen izugarrizko talde handia eta batzutan gaur egun gainain behar dezula ez dezu naiz eta ez dezu eske jokua ez zai gustatzen baina ez bali mana izartzen eski igual ez da inorretorreko nire kontzertu da eta inkluso jokuan sartuta ere igual beteko dezu 160 ekizaretorena eta ondo eta emate izu baina aztu zaitez soldauten movida hauetaz beste talde batzuk dituzenak eta bueno talde poste naiz ere talde batzu, jo, kese, gorka horbizu ikustea joan izan aurrekon, eta izan zen nerbizitzako kontzertu honetako bat. Ez dauka tarazorik zenbait soldautekin, ze iruditzen zaite bai benetako proposamen honak dituztela. Baina, bueno, galdetze baiazu zer nahiko nuken ikusi edabidetan munduan, zer sozialetan, nahiko nuke pausa pizkat gehiago ikusi, lasaitasun pizkat gehiago gauzetan, eta egia esan zoritxarrez ikusteet ez balin badao, iruditzen zain sare sozialetan gehien bat bizigara olako salvaje oeste moduko baten, nun dauden gizakiaren, psikologiaren aurkako atentado terrorista baten aurren gaude, osea, dopamina rezeptorek prejituta dauzkago, ni bentsat, desde luego, nik onartze, osea, Reelsen, está horrible. Eta nik zoritxarrez iruditzen zait, ez balin bada puntu baten iristen legislatzea modure materia zerbait,
ez izatea enpresen helburu bakarra algoritmoak perfekzionatzea, zuk aldik eta prejituen eukitzeko zure neuronak, esan nekez ikuste dut nik hemen proposatu ezakean edozein gauza eraginkorra. Ni justo eske oso nostalgikoa naz alde horretetik ez toko sare sozialik. Ez teko Twitterrik, ez Instagramik, ez hostirik eta posik bizinaz. Justo zuen diskoa, zela promoa, ez toko idearik berez, ez naz konturatu. Eta alde txarra dekoz, bai horrek guztiek, eta kontaminazio guzti hori aurreztu itxen dut, ez dut jan behar hori. Aldi beren ez dakit salbuespen kontua den, baina gurpil ultrapeligros hortan sartu dauden bitartean, aipatut, lehen, lukiek izanen da igual Euskal Herrian ez dakit horten, baina iaz aurreko urtean, igual kontzertu gehien eman dituen Euskal Taldea, eta ez da gero bereziki ere saretan atope dabilen talde bat ez dakit zuek zehar eman duzuen horrekin, horrekin dinotzut lehen, zelan guke gure, espazio bat da guretzako hor, eta ez tozku kendu inok espazio hori, Ferminek ez tozku kendu espazio bat. Zegu, azte bururo gabizioten, gero kontzertueko, zaruten atzeukin euen, eta datorren astean beste pare bat. Dinot, ez dakit, nik uste danatarako dauela, lekue, eta aukeratzen bazuzuk, Ferminen kontzertu batera joatea, adibidez, oindala pasadan neguen edo, uste Joseuela Bilboko kafean txokian Joseuela Ferminek, eta guk gaztetxean antolakotu gendun, mungin, beste histori bete oso politxe zen, beteta egon zen, mugiko gaztetxe txikerra da, esan behar da, dana, baina, dinot, ez dakit espazio asko dauzela, eta igual edabidetan, sustatzen direki hau batzuk, ez dakiz, jenteak euki behar du pensamentu kritiko eta aukeratu bai, ez bakarrik emoten dotziena eta dinot, ez dakiz. Einako nuke puntualizazio bat, nik ez nula esan nahi ez daudenik taldek eta moduk gauzak beste modu bat egiteko, inundik ere ez. Hainaiz, esan nahi nun, zentzu orokorrago batean ez, estrategia kultural, politiko modun proposatuko bagenu zerbait. Azkenen gu hemen gauden mai hontan gauden lauak, eta segurazki eliza hontan gauden gehienak, gea munduaren baitan friki batzuk gauza hauetaz kezkatzen galako, eta da molako minoria txiki bat, eta guk gure arteko sareetan funtzionatu arazi ditzazkegu gauza hauek. Baina proposamen politiko zabal baterako, esan nahi nun, zoritxarrez kontatu behar degula, ente extra estatal erraldoiekin, meta batek, Facebook batek, dauka Europako gobernu askok, baino botere asko zere handiagoa, ez? Eta ez dira elekziotara aurkezten. Orduan, hortarazi joan, ez noski, lukiek bat garbi dago, hori gabe, joku hortan sartu gabe, gero petaiz, osea. Ez que petar ere ez bai. Jotzea hainbat kontzertu netzata petarlo. Lana da, azte buru fornetako juta, bai. Eta batzutan no beto, eta batzutan txarrago. Ekarren izuet, duela gutxi Koldo Tamendiriko jori egin elkarrizketa bat, eta atzera begiratzea eta ere aritu ginen. Ezagutzen izuen arenako Koldo Tamendi, kojo, supermusika zalea den tipo bat da, handoengo gaztetxan hasi zena gaztetan, bera bertakoa da, eta nik hasi du musikaren inguruan dakien gehiena, musika jotzen ez, baina beste gauza guzietan ibili da, eta segitzen du laguntzen. Amaika telebizan ere lan egiten du, eta badu programa bat musika zuzenean, eta kolektibo bat da bere horretan musika zuzenean. Ezagutzen du pixkan euskal musika panorama bastante ongi, eta aipatzen zidan harritua zegoela erromerien eta remixen gorakadarekin, ez? Gaur egun pixkat berriz hasi direla kasi holtza gehiago hartzen erromeria taldeak, hau da, denetarik beste batzuen kantuak jotzen dituzten taldeak, haien kantu propioak egitituztenak baino. Eta esaten zuen, klaro, eske jendeak nahiago du ezagutzen dituen zuen bi kantu, hoi guziak gau bakar batean denak entzun, ez?
eta orduan ja asetua dago, ze dira ezautzeituen kantu guziak gau bakar batean entzutea, eta ezain beste, pues hori Miruaren kontzertu batera joatea, eta bale, pues ez dakit, leku guzietan gehien entzun diren 3 kantu horiek ongi dakizkit, baina besteak, bueno, etzaizkit bereziki importa. Eta hau izan da pixkat kontestua, galdetu nahi dizuet, ea zuen ustez publikoak hor ze paper jokatzen duen. Gorakada honen zergatiaz ere ze uste duzuen, eta... Ni ez naz fija inbeste, ez naz fija inbeste erromeri dauzenik. Eta, bai, txosnatan, ja goizeko ordubietan, romeriko itxidu batek 4 orduko kontzertu eman behar deu, eta hor dauz, eta nik uste dut ez nahiko langile ez, de la musika ez. Eta iparraldean be, igual, iparraldean ez duten dut ez, olako romeri asko, bai, hor uste dut bai, iparraldean dekilako sistema bat, intermitentzia kongoratzen da bela, orduan, zenbat, eta kontzertu bi hau justifikatu, eta orduan, jente asko talde asko dekoz, eta asko, bertzino taldeak dire, eta, bueno, horre, frantziko gobernureko motentzie koltxetxu bet, eta, beste errealidade bat da. Baina, gero hemen, bueno, bai, pues, juergan momentu beteltzen da, edo musika jarri, edo romeria, eta nik gura udot kontzertu beti ikusi Moskorrez nauenean, Eta gero ja Moskorrez nauenean bardin dozte, kortatun kantak eta romeri baten, bueno, ondo, es como, ya está, beste rollo baten hau. Ezotik herria inbeste, hori, como... Boom, hori, zuek ikertan zue? Nik esan nahiko nuke, bueno, justo gaina daukat arreba bat, erromeri bat daukana, orduan, etxetik gertu gertzait. Fenomeno hau gertatu bai gertatze dala, bintzat Gipuzkoan nik ikusiet, olako proliferazio bat, eta enpresa hundik ere hainbat erromeri dituzena behin baitan, eta joazena hor kolokatzen herri. Bueno, debatitu ezakegu gona de txarra, nahi esan nitu daukat, zentzu baten ere, esan beharret, evidentemente nahikoa nuke ikusi apostua talde originalen alde, dudari gabe, norbeak ere bere aldea arraun pizkatein behar dulako minimo, baina ebaita esan behar dut, pizkatola perspektiba historizista batetik, ere, karo, guk azkeneko 150 urteetara behiratzen ari gara, eta esan behar ere, norbere kantuak jotzea dela olako anomalia historiko bat gaur egun gertatzen ari dena, gaur egun eta duela 1 urteko olako zea baten Beatles bera hasi zan jotzen beste askoren kaltuk eta bar, eta da tradizio izugarri hon bat. Netzator kezkagarria da batzutan merkatua sartzen eran nola interaktuatzen merkatuak erromerian nahiaren desio horrekin eta nola talde kanpon geratzean, igual talde txikik ez nuke ez da erromeriak pikutara bidali naiz, nik asko gozatu ditut. Baina bai dudatan jarri bi gauza diek, hoxe. Bai, oza, nire asmoa etzen bat ere erromeriak kuestionatzea, nik ere maire ditut pila bat. Gehiago zen publikoaren papera, olago kasuetan, ez dakit ea eskatzen alzaion zerbait publikoari edo... Nik setitzen dut publikoak behar duela estandarizazio edo homogenizazio bat, eta horren erantzule dela hau ere. Osea, lehen aipatu dugun sobrekarga edo sobreprodukzio horrek uste dut ere ekartzen duela inkluso zalantza izatea, zer den benetan gustoko duguna. Osea, ni azken hilabetetan hola esperimentu oso pertsonal eta gertukoekin egiten ari naiz, eta galetzen diozunean gertuko jendeari, animatzen zaituztet guzti egitera, zer den benetan gustoko dutena musikan, jende asko, pues, osea, ez daki erantzuten, edo inkluso badaki horri erantzuten, baina zer ez daki erantzuten, eta iruditzen zait hori ere dela zerbait, pues, pausarekin hartzeko eta pentsatzeko benetan zerari garen entzuten, zerari garen kontsumitzen, zergatiak, zer dagoen horren atzean, evidentemente ezin gara izan guzti horren konsiente ez, edo ezin dugu dena erabaki hausnarketa prozesu baten ostean, ze dena doa hain azkar ez digula denborarik ematen ez, baina bai, ez dakit, hain basikoak diren gauza batzutan, zergatik jatze duzu musika hori berriz ere disko berdina bila besan, zergatik, osea, autobus publikoan, zergatik behar duzu
astero itzuli leku berdinera, zergatik zaude hain gustora hor, zergatik ematen dizu lasaitasuna horrek, eta ez entzutea bidiska berri lasaitasunez astero, olako zerbait. Leku ezagun batera itzultzeko behar bat, edo... Justo, gai hontan honi buruz pentsatzen, eta zuk esan dezunan arira, justo aste hontan, zuk proposatu zenunetik gaia buruokietola raka, hola, etortzi zaian noizbenka dutxan neon, eta hau galdetuko balitz, esago nuke. Eta kuriosoa, asko interesatzen zaian, Slavoj Žižek filosofo eslovenoak ez dezuna, beak ite du kritika bat kapitalismoan ingurun, eta beak zentratze du bai asko desioaren inguruan bere kritika, gauza askotaz itzaite du, noski ez da isiltzen tipo, baina hoien artean beak ez dezun aztertu behar dela, eta igual oain lubakirik handienetakoa dela aztertzea gure desioa. Zenbatera daño da gure desioa etxetik kanpo jatea afaltzea, zenbati eraino da gure desioa mobil bat izatea, gauza evidenteetatik, ez hain evidenteetaraino, harremanetaraino, edo zenbateraino da gure desioa etxen egotea lasai hona gaur, edo lagunekin jun, eta zure komunitatearen parte izan, eta desioa azkenen zure erabaki bakoitza bihurtzea ideologia. Berak daukaolako ideologia definitzeko era zabalagoan guk egite dugun edo munduan parte hartzeko daukagun edozein adierazteko mota, eseritzeko modutik hasita jazteun arroparaino hori da ideologia ez bakarrik politika. Eta galdera hori asko gustatzen zen, da justo zuk ez zenuna hori zein dira gure desioak eta zergatik zeinek ekarri dizkigu. Eske daude gauza asko hitz egiteko ere, gero ere, nahi dut, zer erakusten dugun, gustoko dugula, ere irutzen meloi bat honekin erlazioa duena, eta oso interesgarria, eske hitz egin dezake, hitz egin dezake guzti asko. Uste dut, ediziontan ez, baina badabilen beste momentu ematen ere aipoak bota dudala, baina uste dut berriz botatzeko modukoa dela, bada idazle hungariar bat, aurten gainera Nobel literatura saria eman diotena, Laszlo Krasznahorka izena dauka, eta tipoak esaten duena da, nik entzun nuen duela urte batzuk Iruñan, hitzaldi batean, eta esaten zuena zen, naiz gai idazteko, garai batean idazten nuen bezala, ze bizi gara garai batean, non jendeak daukan denbora guztia baliatzen duen, etengabe bere existentzia demostratzeko, ez? Daukan denbora guztia baliatzen dut hortarako, eta sartzen dira, por supuesto, sareak, sobreestimulazioa, eta uste baduela lotura pixkatorrekin ez, pausarik ezarekin, eta oso gustora gaude hemen izkietan, eta gainera lekoa superpolita da, nik oinak pixkatotzi ditut, ez dakit publikoan zuek nola zaudeten, azken galdera bat dutako dizuet bukatzeko, eta hemen utziko dugu, denboraz, sorprendentemente oso ongi gabiltza. Egiten dugun guzia, edozin belaunaldik egiten duena, aurrekoaren jarraipen bat da, baina aldi berean ere, haustura bat, edo erantzun bat. Eta galetu nahi dizuet, zuek zertan ikusten duzuen, egin duzuela haustura aurreko belaunaldi batekiko, edo zeri erantzun dio zuen, edo erantzuten dio zuen, egiten duzuen arekin. Nik esan nahiko nuke, gehien batola oantxeatera ondizkari begira, zer pentsa eman digula, zuk esan dezun bezala lehen, eta baude esaldi asko atreretezke. Bintzat, zehozer nahi izango banu, da, bintzat diska hau izatea justo, folklore deitu, eta folklore hitza beste egon batean debatitu dezakegu, ez da momentua. Ibilbide hortan izatea, ostiko bat gehiago. Bai, beldurgarria dalako batzutan pentsatzea, folklorea da hor daukagun zerbait, eta prosalda bat itea modu ontara, eta inari bat fandango bat itea modu ontara, eta gontara. Eta justo atzo ikusten nun, Kiki Amonarriz Belarrijana podcasten izan zala, eta ipatzezun, behai etzaiola gustatzen garbizalea izaten euskerakin, eta euskera bizirik egongo balin bada, seguraski erderakadak ere sartuko dira, eta bihurtuko dira espresiok igual garai baten etziana jator bihurtuko dira denborarekin. Eta musikarekin berdina nahiko nuke bai, jatortasun supuesto hori hartu ordez, jendeakin ditzala bere gauzak, pixkat pervertitu ditzala bere atzetik datozen gauzak,
eta esperimentuak ondo ateratze dira ondo, bestela, aurrea. Ze edo hola egiten da, edo hilko dira hori. Exactamente. Evidentea da, bai. Ez dakit nik zetan apurten dute, ez dakit. Ez teipa, baina, eske, joe, a ber, ni uste dut nahiko disidente izan ez, oza, nik GPS ez dut erabiltzen mapea ditxuten dut lehen hau nora joan berdoten, eta eitzen dut, vale, no sé cuantos tal, salida, hemen, pum. Osea, ni hor nau apurbet resistenzia antzegoetan, ez dakitz ona da, ez dakitz aurreko belaun aldiagaz dan, urrengoko agaz, danakaz apurbet. Ez dugu sartu, sorprendentemente, inteligentzia artifizialan meloie. Soluzia da. Ez dugu gure berez, asko, baina, lehen, zelan austurak eta dauzta, niri, gustan, positibo iruditzen jente asko alarmatu itzen da zelan jango gaitxun honek eta artean zelan afektatzen deuen inteligentzia artifizial batek kanta batik eran edo pelikula bat dana dalakoa. Baina hortik be gero guri izango dugu segurantzean apurketa eta aurrekoa sana. Adibidez argazki bat oin iPhone batek ataraltzu argazki bat de aupa eta hori de la hostia. iPhone batek. Vale. Eta alik, eta retoke de la hostia. Eta horrek erongo gaitxu, argaziek gero analogikoan rebela gure izetea. Bueno, ja hasi da pizkat hori dena ere, ez? Hasi da, be. Viniloak ere izan daiteke beste mobi bat. Bai, orduen, hori nik uste eta apurketak beti egongo direla, datozen geuse barriekaz, eta emoten dugu askotan geuse katastrofiko askota datozela, dopaminiko tasun horrekaz erlazionata, eta sare sozialak baina egongo dira apurketak, eta ganera imaginario kolektiboan pelikulatan eta distopia asko deko guz, eta Netflixek zenbat distopi sartzen deuz, que si el juego del calamar, que si no sé, que la madre que lo parió, eta utopiak dauz gitxi, eredu gitxi dauz utopikoak, eta horrek behar direki hau, era ez katastrofiko baten pentsateko, eta etorkizunerako imaginario kolektibo hori holan garatuteko. Orduen, nik uste dut, ez da igual beste belaneun aldi bategaz apurketa, baina ni hor da igual nire guk dekogun misiño hori. Ma o menos. Osoki. Amets? Nikola, uste dut pizka lehen nostalgia kritikatu dela, eta orduan beste aldera pasatzearen, ni nago pizkat nostalgika kulturaren arloan eta musikaren arloan tentsioari dagokion. Ez uste dut lehen, zakit zer lehen den, baina bueno, lehen, esango dut, asko, osea, zela kriston motorea eta kriston indarra sortzen ziren tentsio horiek, bai, osea, ari naiz pixkat sorkuntzaren inguruan gehien bat, Osea, diferentziatzeko edo argi usteko ni non nagoen, gu non nagoen, Euskal Herria zer den, osea, uste dut tentsioa beti dela mamitsua eta beti dela interesgarri, eta azken aldian, hori, pues, nago pixkat desesperanzatua eta nostalgika, ze uste dut homogenizazio bat artean oso handia, bai izen pila bat daude, talde pila bat daudez, baina gero eta budo berdintxu bat eragoa zela ikusten dut, eta ezakit zerrekin austura duda, baina gustatuko litzateke horrekin austea. Ez dakit besterik duzuen gehitzeko, azken hitzen bat edo azken mezuren bat nahi duzuen bota? Bueno, nire ustez... Nahiko ondo lotu dela, ez da? Bai, nire ustez bai. Zuek pozik? Ez que oso polita gatu da. Bai, egia da. Ez du hori zurratuko. Denboraz ere... Listo? Perfecto egin dugu. Sorprendentemente hori ere. Eskerrik asko etorri zaten guziei. Genekin bazegoela manifa importante bat ordonta, baina bueno, Durangoko zoka hola da, ez? Kontraprogramazioa. Sobreprogramazioa. Ere bai, baina saio estezina da. Eta eskerrik asko guzioi etortzagatik eta zuei hiruroi bereziki. Zerrik asko. Badabil Durangoko azokaren bueltako podcasta da. 3 damatxok ekoitzi du EITB Mediarentzat. Guau plataforman jarraitu dezakezu, edo zure gustuko agregatzailean.